Arazuri eta Ororiatik atoz, Iruñerritik, iparralde ikastoratik, eta Durango azokara bizitatzera torri gara. Melodia eta harmonia musika klasikoan oso importantia dira. Eta nahi horrela. Egin dugu tailer bat, dela atzean ikusten dena, eta musikari buruzko tailer bat da, musika klasiko garaikidea, eta musika arraroa eta berritzailea egiten dute, eta adibidez erabiltzen dituzte objektuak, animalien ezurrak bezala adibidez. Egin dugu orain ariketa bat, parte hartu dugu, gorputz perkusezko ariketa batean, eta, Interesgarria iruditu zaigu, berria. desberdina. Gogoratzen zea lehenengo ritmoakin? Egiten dugu adibide bat. Bat, bi, eta hiru. Horrelakoa. Bat, bi, hiru. Eta errepikatzen dugu, Berriro. Berriro. Eta aldatzen dugu bost kolpekoa, txalo bat. Berriro. Berriro. Zerbait agian erostera, libururen bat, ala diskoren bat, eta Artista batzuk, Gatibu, gustatzen zait. Gatibu, Roten eta olakoak. Zenbait,